zortzi bertxolari, zortzi buru eta txapela bakarra. 2023ko Nafarroko txapelketak baditu finalistak. Eta txapelduna badu txapela nor jantzi ere, Alaitz Errekondo lesakarra. Gai jartzailea eta azken 12 urtean Nafarroko bertxozale elkarteko lehendakaria. Urte hasieran kargoa utzita bere bertxo ibilbidearen errepasoa egingo dugu. Bai, gai jartzaileen ere bertxo ibilbidea da. Eta abenduaren biko Iruñeko finalari begira ere jarriko gara Alaitzekin. Eta Lesakako eta Santurtziko bertsoaldiekin borobilduko dugu gaurko saioa. Lesakan erranen luketen gizan, ez mugitu baguzi astera. Sarrerak joan dira presakan, beraz bertxo gozez zatoz Lesakan. Hau da gure zubiganekoa, baina oltzaren tamainekoa, erne balantza, erortzeko beldurrak arantza, irri fartxu egin dezagun dantza. Bertxoarekiko grina ikastolan piztu zitzaion Alaitz Errekondori. Bat-bateko bertxoak alboratuta zituenean gai jartzailea hasi zen. 2010-etik aurtengo urtarrilera arte Nafarroako bertxozale elkarteko lehendakaria izan da, eta berak jantziko dio txapela aurtengo Nafarroako txapeldunari. Alaitz, 2023ko Nafarroako txapeldunari txapela jantziko diozu, nola hartzen daulako gonbidapen bat? Ba, gonbidapena ilusioz eta sorpresaz, ez nuen nere burua egoera hortan inoiz irudikatua, eta horrela, grazia egin zidan, proposamena egin zidatenean, irri algara batean lertu nintzen, baina bueno, gero ilusio handiarekin, badakit horren atzian lanketa bat badagola, talde antolatzaile bat, pertsona batzuk, eta ez dela hau zerutik eroritako proposamen da, baizik, bueno, ba, egindako lanaren gatik etorri dena, eta orduan eskertzen da, eta ilusioz. Irudikatu duzu momentua, abenduaren bian, Iruñean? Ba, ez, etorri zaizkit olako flash batzuk, baino bidali ditut bueltan, ba, urduri jartzen naizelako, ez dakit, zer egiten den olakotan, zer erraten den orduan, ateriko da zerbait. Eta nolako izan da, aurtengo txapelketa? Ba, txapelketa izan da, bueno, ez usteko jarriko nuke hitza, parte hartzaile batzuk ez zutela parte hartuko rantziguten, jende berria sartu zen ondorioz, gazte jende batek eman du bere argitasuna, bere aize fresko antzinera egin du, bertze batzuk antzinera egin zutena uste genunak bidean gelditu dire. Ongi joan da, txapelketaren zirrika horrela da, batzuk antzinera bertziak erori, bueno, ongi joan da. Baina, gaurko elkarrizketa ere, ongi joaten zaigun. Josu eta Eneko, ikasketak bukatu berri dituzten bi gazte zarete. Enpresa unitzetara bidali dituzue kurrikulumak, baina inork ez dizue erantzuten. Arkitektura ikasi nuen, prestigiotik gorena, 7 urteetan egun ikasten, ta orain berriz problema. Etxerik etxe zein enpresetan, kurrikulumak almena, inoiz izan den teoria asko, belaunaldirik onena. Belaunaldirik onena eta antzerako hitz jario, haiek bihurtu ziren haientzat ia usadio. Praktiketara gindoa zenta, guztia zen laudorio.
Soldata eske goazenean ez dugu ezer balio. Pasatu gara fakultatetik kapitalismo askeran, kurrikulumak bota ditugu biok astetik astera, baina tamalez ezin pasatu lan egitean fasera. Agian joan beharko dugu ingelesa ikastera. Nik nahiago dut hemen enpresa batean hartu aterki, Josunun bizi gintezke bada etxean baino hobeki. Arkitekturan etxeak sortzen ikasi dugu ederki, baina oraindik ez dugu ikasi ateak nola ireki. Ateak beti itxita daude ikusi da bere alam, eta oraindik ere zailago denbora igaro alam. Antxietatez lo egin gabe egunak dijoaz ala, modulu soil bat egin behar nuen kuadrillakoak bezala. Josu mesedez alda ezazu hartua duzun jarrera, zehoze txarra etorri eta zuk jotzen duzu txarrera. Irakasleek esan ziguten agurtu eta aurrera, orain hasiko zela gehiena kostatuko zen karrera. Joanes Ilarregik irabazi zuen Nafarrako azken final aurrekoa. Lesakako frontoian jokatutako saioan 525,5 puntu bildu zituen Ilarregik, eta zuzenean sailkatu zen finalera. Hiru final aurreko jokatuta, Nafarroako bertsolari txapelketak baditu finalistak. Abenduaren bian, honako 8 bertsolari hauek ariko dira Anaitasunan kantuan. Saioa Alkaiza Guaiar, Julio Soto Ezkurdia, Joanes Ilarregi Martzol, Xabat Ilarregi Martzol, Eneko Lazkoz Martinez, Josu Sanjurjo Altzuri, Saatz Kara Satorre Martinez eta Sarai Robles Bitas. Joanes eta Josu, elkarrengandik urruti bizi den bikotea zarete. Joanes, gaur Josuk batean edo bertzean, baino elkarrekin bizitzea proposatu dizu. Zein gauza zailak dauden norbait maitatzean, solik elkartzen gara lantzean lantzean. Bitako norbait ona etorri ezean,
baina elkartzekotan batera etxean, nork utziko du bere bizitza atzea. Berlinera joan nintzen, ausart bezain abil, tarte hortan gurea ez da sekula hil. Orain zatoz kezkati, ta aurpegiz zurbil, eskaipez ongi gaude, goxo eta umil, aldi berean gaude, urrun bezain hurbil. Horren maite minduta dauden bi mutiko, Kupidok ez ditunak atzean utziko, jakizu maitasuna ez dela betiko, eta gerta daiteke aspertutakito, orain egarri zegon, baina gero ito. Euskal Herritik nago, urrun edo kanpo, lanera joan nintzen, onartu beharko. Joanes nik oraindik maite zaitut asko, baina hiri hontatik enaiz aterako. Ongi dakizu dela aldi baterako. Baina sei urte joan dira honezkero, Berlinen zure pisu etxeta bulego. Ba proba egitea baduzu espero, proba egingo dugu hilabetez edo, ta erabakia hartu probatuta gero. Ederki nago giro hain kosmopolitan, edota zu leitzako erriska politan. Alderatuko gara gaudelako kinkan, ezetz errango dizut nik zure gonbitan. Baina nahi duzunean etorri bisita. Bizkaiko txapelketan, Santurtziko final aurrekoan, Jone Uriak eskuratu zituen puntu gehien. Algortarrak 631 puntu lortu zituen, eta horrekin batera, baita, abenduaren 17an, Bizkaiarenan, kantatzeko txartela ere. Uria, Gallete Beitiarekin batera izango da finalean, eta Lemoako kanporaketan erabakiko da nortzuk izango diren gainontzeko 6 finalistak.
Alaitz, grazia egiten omen dizu bertsolari izan zinela esateak. Bai, hala da, bai. Grazia egiten dit, baino aldi berian, gaur egungo gaztei bertsolari direla aitortzen diodan bezala, nik ere ibilbide hori egin nun. Ibili ginen eskolartekoan, ibili ginen gazte sariketa batzutan, Nafarroako txapelketan ere parte hartu nun, hemengo bortzibetako bertso eskolak antolatzen duen taldekakoan, orduan bueno. Ba, nolapait ere hau txikiarekin, baino, eta grazia egiten dit, baino, bai, izan nintzen. Noiz piztu zitzaizun bertxetarako grina? Ba, nik uste dut ikastola garaian izan zela. Ba, genuen andereño bat, kontxerro izenekoa bertsozale porrakatu zena, eta arek asmatuzun ba, guri arrori sartzen. Bertxolaritzare ematen genuen lontxoa buruzarekin, eta hortik salto genuen bertxo eskolara, Manolo eta Bitxo aurkitu genituen beso zabalik, eta antxe sartu zitzaigun arra, eta oraindikan hemen dago arra, gure barrenean. Lesakan eta Nafarroan, bertsolari belaunaldi oparo bateko kidea, zara, nola gogoratzen dituzu garai haiek? Ba, agitz politak, urte agitz politak izan ziren. Hemen sortu genuen bertso eskolan talde polit bat, bagenitun ere orduko puntan ibiltzen ziren gazte hoien erreferentatzu gure bertso eskola bere hortan, orduan eredu genitun. Eta gero eman zitzaizkigun aukera guztietan gu saltxa guztietako perrexia. Joaten ginen, berdin du segura taltxasuko topaketetara, ueura ere ba, orduko bertsolari gazte haundiekin sartu ginen tartera. Eta hori xe probestu genitun, adinari zegokion ere ez, bizitza deskurritzen joatea, eta guk urte horietan egin genuen bizitza, egin genuen bertsoa, eta gerran oroitzapen agitzagitzen nahi ditu. Eta zuk, ze harreman duzu egunerokoan bertsolaritzarekin eta bertsoarekin? Ba, gai jartzaile jarraitzen dudan hontan eta txapelketan, ba, bueno, azkeneko bi jabetetan ba, eguneroko harremana. Eta bertzela, ba, bueno, ez dut bertxotan egiten nik publikoa, baina nire buruarekin maiz egiten dut bertxotan, orduan, bueno, ba, egunerokoan, hola, xoko batien baldin badago ere, baina bertsoak badu presentzia. Txaber eta Aitor, bikotea sarie. Azken hilabeteetan zu falta nabari da zuen artean. Txaber, Aitorrek esan dutzu ez dagoela ondo. Libidoa baxu daukola eta gurako leukela honen ganean berba egin. Garai batean gertatu oizen, une batez sugartzea. Azken aldian bare-barea isila dugu etxea. Ta zaila denez zure buruan zer dagoen pentsatzea. Kosta behar zaita ilaztan azuk zer daukazun ulertzea. Kosta behar zaita ilaztan azuk zer daukazun ulertzea. Bigaztero ginen lehenago, ze garra eta ze sua, maitale arteko gerra txikilez, bizi genduan sexua. Egun dana da amultxutasun, kariño ta intzentzua, aspergarria begiten jat, gure bake prozesua. Aspergarria begiten jat, gure bake prozesua. Garai batean hartzen ninduzun, bitro zeramikan kontra,
Orain musu bat eskatzen dizut, eta zuk ateetik bota. Psikologo bat hartu dezagun berriz zoriona opa, ta berriz gerra deklaratzea, deklaratzera nator kantxautan agota. Ta berriz gerra deklaratzera nator kantxautan agota. Gerra bat eta larru bizitan hori gendun begikoa. Psikologoa aitatu dozu aspaldian betikoa. Naizta askori hau iruditu proposamen logikoa. Gure auzia korporala da, ez da psikologikoa. Gure auzia korporala da, ez da psikologikoa. Auzi korporal bat daukagula ta gu gorputzik gabean. Biagureren plantak egiten falta ezten edadean. Bada aurkitzen bazara lastan ainegoera grabean. Noizean behinka beste gorputz bat sartu dezagun oean. Noizean behinka beste gorputz bat sartu dezagun oean. Azken urtetan jardun dugunez ohitura zarrak gordetan. Misioneroaz aragoko ez, jadaenaz akordetan. Hirugarrenik ez dugu behar guk lengo bien ordetan. Baina kaso hasi gaitekez, rolez bardinak probetan. Baina kaso hasi gaitekez, rolez bardinak probeta. Ateko zirrikitutik begira ari zara. Sorpresa hartu duzu. Ateko zirrikitutik begira ari zara. Sorpresa hartu duzu. Goizeko laurak izango dira, ia goizeko orenak, ta esnatzea sarri du lege, sei urtetxo dituenak. Nere oetik altxarazi nau, hain pixalena barmenak. Ta gurasoen gelarantz noa, piztu aldira sirenak. Aitak ta amak musu eman dute, dira inoizko goxoenak. Espainiak juntu elkartu dira, aita eta amarenak. Antza behingoan baketu dira, beti asarre daudenak. Antza behingoan baketu dira,
beti haserre daudena. Eta aitari ala ahotik irri txiki bat dario. Ta amak duen irri farrazre, nien aiz gehiegi fio. Agian orain hau aldatzeak, neri ezpaitit balio. Jakingo aldute hemen nagola, ariko aldira propio. Zoriontsuak gara benetan, amak horrela xedio. Ate ertzetik begira nago, ni pozik baina serio. Oiuetara oitu denari, poza eragiten dio. Oiuetara oitu denari, poza eragiten dio. Alaitz, noiz hasi zinen gai jartzaile lanetan? Ba, uste dut 2002 urte inguruan zela. Orduan txapelketan, lehenbiziko aldiz parte hartuen gai jartzaile taldean, eta plazan ere, ba hortxe, pentsatzen dut hasi zanen nintzela. Eta aurkezten 2004. Bai. Eta gaiak jartzerako orduan, eta erreferentziarik bazenuen, aholkurik galdetzen zenuen? Ba ez, ni uste dut itxu-itxuan hasi nintzela, ba, jendea behartzen eta bertsoa pixkot bazterrera utzia nun eta animatuko zara eta animatu nintzen eta uste dut ba, horrela ikasi dudala gaiak paratzen. Eta ordutik ona gaiak antolatzeko edo gaiak emateko modua asko aldatu da? Bai, aldatu da. Aldatu da, nik uste dut ba, jendartea dauden gaiak dena hartzen da orain kontu gehiagokin, do badire zehar lerro batzuk ezin dituzunak bazter batera utzi eta kontutan hartu behar dituzunak, eta orain garai bateko gai batzuk pentsa ezina dire gaur egun. Nola prestatzen du gaur egun Alaitz Rekondok jaialdi bat? Bueno, ba saiatzen naiz gai desberdinak sartzen, umorea behar da. Bueno, doneri behintzat jaialdietan umorea gustatzen zait, orduan horrelako gaiak sartzen saiatzen naiz, baina bertsalde ere aditu nahi ditut gai konkretu batzuen iritziak edo hausnarketa batzuk edo orduan, bueno, ba, seriosigoak direnak ere bai. Plazak ematen dizu bertsolari konkretu bati ere gaiak paratzeko aukera, orduan, bueno, joaten naiz, zaku bat betetzen edo alduzun tetrisa alduzun moduan osatu eta zantzinera. Hala ere, gai jartzaileek beti duzue presioa, ze bertso saioa txarra ateratzen bada, errua gaiena izaten da, beti. Bai, hala dio jendeak, eta nazakit, nik uste dut amnitz dula ere mamutik, eta bueno, batzutan hala izaten da, ez dugu beti asmatzen, eta formulazioan, eta igual enfokatzeko moduan, eta baina, bueno, guk alduna egiten saiatzen gara gure intentzion guztiarekin, eta txapelketei buruz ere galdetu nahi nizun, Nafarroakoan aritutakoa zara, gai jartzaile, Euskal Herriko txapelketetan ere bai, nolakoa da gai jartzaile, baina txapelketan izatea? Ba, txapelketako gai jartzailea da, bueno, ba, zerrakura bat paratu eta hortik ezin zara, ateri. Ba, duzu oreka bat txapelketa guztian mantendu behar duzuna, oreka bat saioen artean, oreka bat saio bateko gaien artean, oreka bat ariketako gaien artean, orduan da, bueno, bai, baldintza batzuk badituzu, eta ezin zara horti mugitu. Mugatuago zaude, baina aldi berian ere talde lan bat da. Orduan hor badaude bertze baldintza batzuk niretzako onak direnak, erosoak direnak. Eta gonbidatu guztiei bertsoaldi kutxunari buruz galdetzen diogu, eta zein da Alaitzen bertsoaldi kutxun hori?
Bueno, izautzen autenak, gai jartzaile taldekoak adibidez bakite memori murritza dutela eta ez dut atzera gehiegi egin txapelketari buruz ari gara, Nafarroako txapelketari buruz eta antzinko txapelketan geldituko naiz. Finalera joan eta han bertan bakarkako bat aukeratu dut. Gaia eman genuenean badakit entzulen artean eta bertsolarien artean ere gai zailtzat bezala hartu izan zela. Saioari egokitu zitzaion, eta nik uste dut saioak bueno, ikaragarri ongi defendatu zula gaia emakume paperetik. Gaiak zion gasolindegi bateko langilea zara eta gauak luzeak egiten zaizkizu. Eta hori xe da, aukeratu dudan. Ba, entzun egingo dugu. N121a aurrean dudan paisaia, Ultzama aldean nago, eskutan diesel usaia, 60 urte ia, jubilatzeko garaia, baina ximurrak pilatzen, hementxe daukat bisaia, uztea naizta litzaken, arimak leukaken naia, gauak gasolindegian, ez baita gauza alaia. Gaua gasolindegian, ez baita gauza alaia, nire bizitza delako saltzen dudan erregaia. Berrogei urtetan ni naiz, hemen egon den pertsona, depositoa betetzen, edota saltzeko horma, beti diskretu etorri naiz, ez makillaje, ez guna, arriskupean baitago, mostradorean dagona, baina alaren beldurrez, dabil nere zoriona, aizto bat zait bihotzean, kamioneroaren broma. Aizto bat zait bihotzean, kamioneroaren broma, zein desberdina litzaken izanen banintz gizona. Jone, autoeskolako irakaslea zara, eta Bitxor ikaslea. Jone, lehenengo klase teorikoan, Bitxorrek kotxea autoeskola kanpoan aparkau dau eta ikasgelera sartu da. Disimulo pixka bat baleuka beinepin, atean aparkatuta testei ekin, zer egin behar dugun ja ez dakit jakin, Abadiño aldeko borono hauekin, Abadiño aldeko borono hauekin. Herri txikitakoak boronoak omen, maila ikusiko duzu baina zuk ondoren. Klasea joan dadi, ardezagun, hau joan dadin gaur ondoen,
Patxaran txupito bat klasea baino lehen. Patxaran txupito bat klasea baino lehen. Enengoen ni justu horren esperoan, jakina zuek beti tragoen beroan. Ez paduzu gainditzen testa lehenengoan, traktorean etorri zaitez urrengoan. Traktorean etorri zaitez urrengoan. Traktorea gordeta utzi dut etxean, gaur gurdi bat eraman gura dut atzean. Azterketa daukagu urrengo klasean, gaur dena egin dezagun martxa atrasean. Gaur dena egin dezagun martxa atrasean. Martxa trasaren txiste horrekin zetentu, nahiago txiste hori igualez ulertu. Naiz izan nahi nioken aski errespetu, abetaze zer diren ez dit bagaldetu. Abetaze zer diren ez dit bagaldetu. Teorikorik baina niri etzait otu, ez dut gura denbora alperrik agortu. Karneta berri biharretzi behar dudanez lortu, zula zai egon eta gerrikoa ez lotu. Zula zai egon eta gerrikoa ez lotu. Txaber, tabernaria zara eta Mikel bezeroa. Txaber, bezero gehienak gaztelaniaz berba egiten dutzue, baina Mikelek beti euskaraz eskatzen dutzu eskatu beharrekoa. Gaur be, tabernara sartu da. Kontatu gura dizut, zer dudan aztertu. Gazteleraz belarri biak zaizkit lertu. Ia nagoenean joateko gertu, zu sartzen zara eta euskera suspertu, ta gaur arte ez dizut sekula eskertu, ta gaur arte ez dizut sekula eskertu. Tabernara sartzen naiz, goizean goizetik, ta zu hor ikusteak posa ematen di. Laguna ez daukazu, eskertu beharrik, traktorian bajatzen az ni abadinotik. Euskeraz eskatzen dut, zerderaz ez dakit. Euskeraz eskatzen dut, zerderaz ez dakit. Ba ez dakien asko hor dabil arraro, ponme un solo eta dame un cortado. Tazuk beti euskera dozunez nahiago, neu ere zure lana eskertzeko nago, hartzazuk afesnea ordainduta dago.
Artzazu kafesnea ordainduta dago. Kafesnea ordainduta daukat orain antza. Hainbesterako etzen sedetaie latza. Oraindik zugandekot txaber esperantza. Ikusita herriak gaur daraman martxa. Bi zerbeza ulertzea ez da horren gatxa. Bi zerbeza ulertzea ez da horren gatxa. Nire modukorik ez da taberna baten, baina zuetorri legez zarenez joaten. Gero taberna ez da berdina izaten, geratu zaitez beste pixka baten hemen. Ez dakit hortarako zer egin nezakeen. Ez dakit hortarako zer egin nezakeen. Zegoera tristea daukagun gaur egun. Euskera zeitearen sentitu errudun. Hementxe egongo naiz, ez naiz joango urrun. Eta proba dezagun, urrengoan lagun. Erderaz eskatuta, euskeraz erantzun. Erderaz eskatuta, euskeraz erantzun. Kuadrillakoak zarete. Josu berriki ezkondu da. Lagunen oparia jasotzeko baldintza, hainbat menditara igotzea eta tontorrean argazkiak ateratzea zen. Beinat, Josuk gaur bidali dizkizue argazkiak, eta konturatu zara gehienak muntaia direla. Ezkontzatik jada da urte bat igaro, eta alper Josu hau beti hain pikaro. Zer dara bilzun oker pentsatuaz nago, Photoshopa mendia baino okerrago, Photoshopa mendia baino okerrago. Uste baino zaiago jarri duzu testa, baina aserratzeko motiborik ez da. Ezkontzea bakarrik danik dudan kezka, orduan hasiko da nire Everesta. Orduan hasiko da nire Everesta. Orduan nola lortu opari modua, gezurretan hasteko ja ez da ordua. Baina pasatu geroz, ezkontza izan zen hain autu segurua, geroztik kuadriakin ezin ezkondua. Geroztik kuadriakin ezin ezkondua. Kuadrian ia beti dauzkagu bi bando,
batzuk Maximo dutin, beste batzuk Mango. Errexago paratu hemengota hango, edo barra librerik ez duzu izango, edo barra librerik ez duzu izango. Mehatxuan hasita Josuren jardunak, nahiago lagun bakan edo alargunak. Bi bando daude ongi zehaztu ez, bi bando daude aizu zehaztu ditugunak, elkar zaintzen dugunak ta bikote dunak, elkar zaintzen dugunak ta bikote dunak. Elkar zaintzen dugunak asko gaude hemen, naizta bidean izan hainbeste asperen. Listoia nahiko altu jarri da bederen, urrena ezkontzera janor ausartzen den. Urrena ezkontzera janor ausartzen den. Iritsi da 2023ko Nafarrako Bertsolari Txapelketa bere azken geltokira. Abenduaren bian jokatuko da finala Iruñeko Anaitasuna kiroldegian, 8 bertsolarirekin. 5etan hasiko da saioa eta 3etan zabalduko dira ateak. Sarrerak irubebikoitza.bertxosarrerak.eus atarian dituzue salgai. Zeri kantau deutzazu bertxorik onena? Katedratiko bati aizen bat poema, gero ekarri zuen bere ondorena. Eskerrak postu finko baten nagoena. Eta hauxe bigarrena. Kanturako gogoa ez da egunero, baina mingaina sarri izaten da bero. Umore tragedia 11 genero, gure isiltasunik etzazu espero. Barruan gordeta daukosuna ataratzen hasi zara. Badakizu gauzak aldatuko direla. Ba, honek gauzak aldatuko baditu, ba, aterako ditut. Barruan gordeta daukosuna ataraten hasi zara. Badakizu gauzak aldatuko direla. Nola kuadrilla dugun askotan, gure gordeleku gotor. Larun bat hortan sentitzen nintzen, zoriontsu bezain baikor. Benga tiro bat probatu zazu, urbildu zitzaidan Aitor. Lehen tiroa hori nuela, ezin nezakeen Aitor. Ta behin gustoa hartu ezkero, bigarrena berez dator.
orain boltsekin pilatu ditut, diruz ez dakitzen bat zor. Azkena dela esan aldiro, beste bat jartzen badut hor. Momentu hontan ez daukat argi, nork kontrolatzen duen nor. Baina ezin dut honekin segi, ezin naiz gehiago isildu. Nola apurka amildegira, alase nintzen amildu. Hemendik irten nahi dut lehenbailen, indarrak neuregan bildu. Familiari kontatu eta terapiara hurbildu. Naiz da pausoa ez den erreza, jende asko dut testigu. Oso antzera ditudalako, kuadrillako beste hiru. Arazoa hor eta ordea, naiz iesi ibiligu. Ez da erraza izango baina, saiatzeak merezi du. Gai jartzaile bezala bizi izan duzuen momentu bereziena. Bat aukeratzea zaila egiten zait. Segurazki denboran hola hurbilena dagoelako Nafarroarenako finala bai beresia izan zen. Nere azkeneko Euskal Herrikoa izan entzela banekin eta oparia eman zidaten arratsaldeko saio aurkezteko, ez? Hori bai, izan zen berezia, baino berezia izan zen ere adiez Europa bat batean 2006ko ekitaldi haietan parte hartzea eta kursaleko azken saio hortan Maite Berriozabalekin aurkezle ibiltzea. Bat aukeratzea zaia egiten zait bai. Gai jartzaile ibilbidea aipatu dugu, baina aipatu gabe ezin dugu utzi, Nafarroako Bertsozale Elkarteko lehendakaria izan zarela azken 12 urtetan. Erraz esaten da. Bai, ala da, bai. Manolo Arotzenan eskutik hartu nuen lekukoa eta ibilbide bat egin dugu alik eta hobekien, seguraski beti ez dugu asmatu, baino intentzio onarekin eta ibili gara lan hortan, bai. Eta zer egiten du Nafarroako Bertsozale Elkartea bezalako lehendakariak? Bueno, Nafarroan nik uste dut elkartea txikia izatean zortea badugula badagolako harreman zuzen bat, estu bat, egia da lan handi bat langileek, eragileek egiten dutela. Eta lehendakarian lana pixka bat da, Euskal Herrikoan ordezkari izatea, aldi berien Euskal Herrikotik ere herrialdera gaiak ekartzea. Ez dire beti lan erresak izaten, badire gai korapilatxuak, badire langilei buruzko gaiak eta zaiak dire, edo lan elkarrizketak. Baina, egiten duzu, elkartean sinisten duzulako eta norbaitek egin behar ditulako. Eta nolakoa da Nafarroako bertsolaritzaren osasuna? Nik uste dut osasuntxu dagoela. Garai batean bertsolaritza lurraldeko zonalde txiki batzutan kontzentratzen zen, eta orain nik uste dut ez gara luze eta zabal guzira aietzen, baina Tafaian bertso eskola badugu Lizarran ere bai, Pirineotan badago, Erron, Iparraldean badugu, Sakanaldean ere bai, orduan uste dut sano da bilela, hezkuntza arautuan ere tope, badago, igual gazte belaunaldi bat, plazara salto egin ez duna, baina hori kenduta nik uste dut sano gabiltzara. Lehendakari kargua utzi duzu, baina ez zaitugu plazetatik urrun ikusiko beraz.
Ez, nik jarraitu nahiko nuke, bueno, boladaxka batean behintzat, bai, eta txapelketan hortxena bilega izatzaile taldean, eta suertatzen diren plaza horietan ere, ba, aukera izan ezkero, egon nahiko nuke, bai. Ba, guk ere ikusi nahi zaitugu, Alaitz Rekondo, eskerrik asko, zure herrian Lesakan hartzagatik. Ederki, zuei eskerrik asko. Bale, honi, hemendik ematen baiot, ezin diot hiru aldiz deitu sarraila gilei hilabete honetan. Venga, bat, bita! Eki, hilabete honetan hirugarren aldiz, giltzak etxean ahantzi dituzu eta ezintzara sartu. Berriz ere, Mikel sarraila gilea etorri da zure etxeko atea irekitzera. Ikusten da Mikel zen, irri fartxu zauden, ni despistatua naiz, ikusten da hemen. Zuri ematen dizut, negozio gehien, ta despistatua naiz esan aldizut len, ta despistatua naiz. Esan aldizut lehen. Despistatua zara, oltan lena justu, beti ibiltzen zara, ladieta estu, nire lanak badauka, olen beste gastu, gauzuk kaltera behintzat, etzazu ahaztu. Gauzuk kaltera behintzat, etzazu ahaztu. Zurekin jarria naiz, aspaldian ero, zuk kartera ez duzu aztu behar gero. Radiografia batez hola egin edo, horrek balio aldu 120 €, horrek balio aldu 120 €. Lortu behalduzuni gaur odol txaltzea, bediz lotu egin duzu, niona behartzea. Gaueko oldu bitan, zu gana etortzea, ez alzenun posible, leiotik saltzea, ez alzenun posible, leiotik saltzea. Zortzigarren pixura, altu da pareta, ta gaur daukazu zure azken azterketan. Ez duzu eginen berriz oneraino buelta, urrena ostikoka botako duteta, urrena ostikoka botako duteta. Ostikoka botata, ez egin atzera, bediz zotzigadena, noa igotzera. Itzuliko naizera, naizela, baizera, baizera, orain txalet batera, zoaz bizitzera. Orain txalet batera, zoaz bizitzera. Berriro ere eskerrik asko, ene entzule kutxuna, ein batean zu zara gu hemen egotean erruduna.
Ta puntatu mesedez, igande arratxa, larun bat arratxaldez. Tokia anaitasuna, abenduak bi hasten da aurten, Nafarroaren eguna. Abenduak bi hasten da aurten, Nafarroaren eguna.